Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Zeri maiteok, egin dezaiogun otoiz Jainko gure jaunari. Pasku gau santuan bedeinkatu genuen ura bataioren oroipenez, geure burua ziltzatzeko erabiltzera goazen honetan. Ur honek berritza gaitzala hartu dugun espirituari beti leial izan gakizkion. Kantu bat. Jainkoa guztidunak garbi getzala pekatutik eta Eukaristia honen bidez, bere erreinuko mahaian jartzeko gai egin gaitzala. Amen. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Aintzat, kontatu edo? Ez.
egin dezagun otoz. Hoi Jainko, poztu dadila beti bizi berritu eta gazetu duzun zure herria. Egizu, zure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izanaz posturik, usterik sendoenaz itxaru dezagula piztuera eguna. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, Jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostolen eginak liburutik. Pentekostes egunean, Pedrok, 11 apostolen artean zutik, ahotsa altxatuz honela hitz egin zuen. Juduek eta Jerusalenen bizizaraten guztiok, entzun arretaz nire hitzak. Denok badakizuenez, zuen aurrean sinesgarri egin zuen Jainkoak Nazareteko Jesus. Haren bidez egintza altsuak, mirariak eta ezaugarriak eginez. Jainkoak zuen eskura eman zuen, bere asmoaren eta aurrez hartutako erabakiaren arabera. Eta zuek hil egin zenuten, sinesgabean eskuz gurutzean josiz. Baina Jainkoak piztu egin zuen, heriotzaren lokarretik askatuz. Herioak ezin baitzuen ura bere menpean eduki. Izan ere audio Davidek hartaz. Begi aurrean ikusten nuen beti Jauna. Eskuinean dudala ez naiteke dardara. Horregatik alai dut bihotza pozik mingaina. Eta nire gorputzak ere itxaropen du atseden. Ez baituzu nire hitza herio leizera egotziko. Ez da ere zeure fededuna hilobian usteltzen utziko. Bizirako bidea erakutsiko didazu, alaitasunez, beteko nauzu nere aurrean. Zenideok, uztazue argi eta garbi esaten. Gure aita David hiltzela eta obiratu zutela. Haren hilobia geure artean dugu gaurdaino, baina profeta zen eta bazekien Jainkoak ezin eginez agindu ziola, haren odoleko bat eseriko zela beraren tronuan. Beraz, aurrez ikusi zuen Mesias piztuko zela, eta honetaz mintzo zen hau esatean. Haren bizia ez zuela herio leizera egotziko, eta ez zela haren gorputza hilobian ustelduko. Jesus hori piztu egin du Jainkoak, eta gu guztiok gara horren testigu. Jainkoak bere eskuinaldera altxatu duelarik agindutako Espiritu Santu hartu du aitarengatik eta guri isuri. Hauxe da zuek ikusten eta entzuten ari zaretena. Jaunak esan. San Pedro apostoluaren lehenengo gutunetik, senide maiteok, bakoitza bere egintzen arabera, bereizkeriari gabe, epaitzen duenari aita, deitzen diozun hori gero, joka ezazue gurasoengandik hartutako biziera zentzugabetik askatuak izan zaretela. Ez gabe bezala, zuen alde bere buru eskaini duen Kristoren odol baliotsuak. Mundua mundu izan aurretik zegoen Kristo Jainkoaren asmotan eta azken garai hauetan
agertu da zuen onerako, eta zuek haren bidez sinisten duzue hilen artetik piztu eta aintzaz bete duen jainkoagan. Horrela, zeuen sinismena eta itxaropena jainkoagan jarria duzue. Jaunak esana, jauna zuheki. Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Egun hartan bertan, hasteko lehen egunean, Jesusen bi ikasle Maus izeneko herriska batera zihoazen, Jerusalemdik 11 kilometrora. Jerusalemen gertaturiko guztiez mintzo ziren elkarrekin, eta hizketan eta eztabaidan ari zirela. Jesus berbera hurbildu zitzaien eta haiekin zihoan. Haien begiak ordea itsu zeuden eta ez zuten ezagutu. Jesusek esan zien, zertaz diarduzue hizketan bidean elkarrekin? Haiek gelditu egin ziren aurpegia ilun, eta bietako batek Kleofas zeritzanak erantzun zion. Zu izango zara Jerusalemen, egun hauetan gertatu dena jakin ez duen kanpotar bakarra? Jesusek galdetu zien, zer gertatu da ba? Haiek erantzun zioten, Nazaretako Jesusi gertatua, profeta altsua zen, egitez eta hitzez jainkoaren eta herri guztiaren aurrean. Baina gure apaiz buruek eta agintariek heriotzara kondenatu dute, eta gurutzean josi. Guk uste genuen har askatuko zuela Israel. Baina bada 3 egun hori gertatu dela. Egia da gure arteko emakume batzuek harriturik utzi gaituztela. Goizean goiz joan dira hilobira, eta ez omen dute gorpua aurkitu. Gainera, Jesus bizi dela esan dieten aingeruak agertu zaizkiela, esan ez etorri zaizkigu. Gutar batzuk ere izan dira hilobian, eta emakumeek esan bezala aurkitu dute, baina bera ez dute ikusi. Orduan Jesusek esan zien, bai zentzugabeak zaretela, bai motelak profetek esana sinisteko. Ez alzuen bada, Mesiasek hori guztia sufritu behar bere aintzan sartzeko, eta Mosesen gandik, hasi eta profetaz profeta, liburu santuek ari buruz zioten guztia azaldu zien. Zihoazen herriskara hurbildu zirenean, Jesusek aurrera jarraitzeko keinua egin zuen, baina haiek arren eta arren eskatu zioten. Geldi zaitez gurekin, berandu baita eta iluna gainean dugu. Eta herrian sartu zen haiekin gelditzeko. Haiekin mailan zegoela Jesusek ogia harturik, bedeinkapen otoitza esan, zatitu eta eman zien. Orduan, begiak ireki zitzaizkien eta ezagutu zuten, baina Jesus desagertu egin zitzaien. Haiek elkarri esan zioten,
Ez al genuen bihotza sutan bidean hitz egiten zigunean eta liburu santuak azaltzen zizkigunean, eta berehala altxatu eta Jerusalemera itzuli ziren. Han, 11 eta hauen lagunak bildurik aurkitu zituzten, hau ziotela. Piztu da jauna, egiaz eta Simoni agertu zaio. Bi ikasle bidean gertatua kontatu zieten, eta nola ezagutu zuten ogia zatitzean. Jaunak esan Pasko giroan murgilduta gaude, eta gaur Emausko ikasleen evangelioa entzun dugu. Badakigu Jesusek ez zituela 12 apostoluak bakarrik, ikasle eta jarraitzaile gehiago ere bazituen. Horien artean daude Emausko 2 ikasleak. Bietako baten izena ematen digu, evangelioak, Kleofas. Bestea berriz, isilean geratzen da, agian geu bertan kokatzeko gonbidapena baliz bezala. Bi hauek une ilun batean murgilduta gaude. Jesusen heriotzak apostoluei gertatu zitzaien bezala, zalantza eta etxipena eragin zien. Ibiltzen dira, itxaropena galduta eta bihotza triste. Egoera hori ez zaigu arrotza. Guri ere, sarri gertzatzen zaigu. Bizitzako une zaietan, galeraren aurrean edo ulertzen ez ditugun egoeren aurrean. Zalantzak eta tristura sortzen dira gure barruan. Eta hain zuzen ere, une horretan Jesus gerturatzen zaie. Haiekin batera hasten da ibiltzen, haiekin hitz egiten. Baina ez dute ezagutzen. Hori ere guri gertatzen zaigu. Jesus gure ondoan egon daiteke, gurekin hizketan, gure bidean lagun, eta gu ohartu gabe. Baina une erabakigarri bat iristen da, ogia zatitzen duenean. Keinu horretan irekitzen zaizkie begiak eta orduan ezagutzen dute. Orduan ulertzen dute beti beraiekin egon dela. Eta atzera begiratuz, bere presentzia aitortzen dute bihotzean, sentitzen zuten su hartan, bidean haiekin hitz egiten ari zitzaienean. Eta horrela, ohartzen dira haien itxaropena ere, galdutzat ematen zutena, berpiztu egin dela. Izan ere, guk ere, haiek bezala ikusten dugu mundu honetan gauza askok utz egiten dutela, eta giza itxaropen oro auskorra eta mugatua dela. Baina Jesus Kristo fidagarria da. Jaunarengan konfiantza jarri duen inor, harengan itxaropena izan duen inor, ez da inoiz hutsik geratu. Guk ere, deitua gara Jesus gure bizitzako egoera guztietan bilatzera. Badakigu non aurki dezakegun, bere hitza entzunez, premian daudenei lagunduz, behartsuengan, gaixoengan, etorkinengan, berak esan baizigun. Txikienetako bati egiten diozuena, niri egiten didazue. Eta batez ere, Emausko ikasleek bezala, ogia zatitzean ezagutu dezakegu. Hau da, Eukaristian. Han, egiten da presente gure artean, egunero, munduaren amaieneraino gurekin egon nahi duelako. Horregatik, gaur guk ere, Emausko ikasleen bihotz berarekin eskatzen diogu, gurekin egon jauna. Sinisten dut, jangoiko eta guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut,
Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jaitsi, eta erugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo, eta jangoikoa ita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Dei egiogun zenide maiteok, beti gure alde otoitzean ari den Kristori, pekatuaren eta heriotzaren garaiari. Kristok jauna, fededun bihotzak beregana ditzan, eta haien gogoak sendotu, zeruko ondasunak bila ditzaten, han baitago bera aitaren eskuinaldean. Ez gadiezaiogun jaunari. Kristok, kreazioaren nagusiak, herri guztiei bere agerraldietan ikasleei eman zien, pake bera eman diezaien. Ez gadiezaiogun jaunari. Kristok, heriotza dezegin duenak eta gaixotasun ororen zendagile denak, haudez eta zorigaitzekoez erruki izan dezan, eta mundutik gozea, gerra eta gaiz oro urruntzen lagun diezagun. Ez gadiezaiogun jaunari. Kristok jaunak gure elkartea bereinka dezan eta bere garaipena ospatzera gaur bildu garen hoi bakea, alaitasuna eta atsedena eman diezagun. Ez gadiezaiogun jaunari. Jainko jauna, entzun zure Elizaren otoitzak, eta egin gaitzazu zure maitasunean paketatuko gizadi berriaren ezaugarri eta legami. Zure seme Jesukristoren bitartez erregi bizi baita hilezkor eta aintzatsu gizaldi eta gizaldietan. Zenideok, egin dezagun otoz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan.
Onar jauna, zure Elizak pozik ekarritako eskaintzak, eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz Kristo gure Paskua hil eta eskaina izan den aldi honetan. Berau bere burua guretzat eskaintzen ari da beti, eta gure alde otoiz egiten zure ondoan. Berau da opari bildotxa, gehiago hilko ez dena, baizik betirako bizi dena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guzia mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guziek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, Santu, Santua, Gian guztien jainko jauna, zerura beterik azka, zure bizira. Osana zeru goienetan, bedeinkatu jaunaren izenean, dako horrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien, ezanez. Hartzazue eta jan guzio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien, ezanez. Hartzazue eta edan guzio kontatik, hau nire doraren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Leongorita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Martin Legarreta, eta hildako guztiak ere. Har izazu zeur erpegiaren argitan. Arrukizak izkigu arren guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkite izan diren santuekin,
haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeroetan zerana, santu izan bedi zure izena, etorri zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorduei, barkatzen diegu ezero, ez gaizazu txitetan dian egotzen, baina atera gaizazu. Atera gaizazu jauna gaizu zihetatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei. Pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea matasuna, erregi bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren bildotza, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuken zen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez nahi zein gaur zure etxean zartzeko, baina ezazu hitz bat eta sentatuko naiz. Yeah.
dugu hitzekin, erudana ilumina, gurekin. Egin dezagun toz. Begira jauna, sakramentuen bidez berriztatu duzun zure herriari, eta bizitza ilezkorrerako egin gaituzun ezkero, emaiguzu piztuerara iristea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Berenka zaizatera jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean.